Ane naiz, 18 urte ditut eta komunikatzeko arazoak izan ditut betidanik. Oso itxia izan naiz beti, eta gaizki edo amatatuta negoenean ez naiz konturatzen eta ez dut pertsonei esaten. Laguntza handia ekarri zaidana izan da nire lagunekin edo nire zirkulo zerkanorekin hitz egitea eta ulertzea jendea dagoela zugaz eta ez zaudela bakarrik laguntza eskatu dezakezuela. Gelditu indar berritzeko, onartu, eraldatu eta baloratu zure osasun mentala.